Gipuzkako Foru Aldundiaren Adimenaiakorra ekimenaren inguruan, Ekai Center eta Garen enpresarien elkarteak Adimenaiakorra enpresa txikietara zabaltzeko proiektu bat jarri dute martxan. Jarraian, mikroenpresan Adimenaiakorraz hitz egingo dugu. Enpresak gero eta leiakorragoa den inguru batean lan egiten dute. Egoeranetan, posizio leiakorrori mantendu ahal izateko, ezinbestekoa da enpresek era adimentsu batean erantzute aldaketei, bai lehiakide edo garapen teknologikoarekin zerikusia duten aldaketei. Ademen lehiakorra, hortan datza, aldaketei era adimentsu batean azkar erantzuteko ondo informaturik izatea. Enpresa handiak adituak diraia da gai honetan, eta honek agantai handia eskaintzen die enpresa txikien aurrean. Jadanik komentatu dugunez, gipuzkoako enpresa eunez, euna mikroenpresez josirik dago, eta horregatik gure helburu nagusia adimen lehiakorra hauetan implantatzea da hauei zuzenduriko mekanismo bezinak azalduz. Orokorrean, enpresa hartan eta txikiek gehien bat bost estrategia garbi dituzte. Bezero berriak bilatzea, baliabideak zentzu zerabiltzea, azkunde estrategiak garatzea, egonkortasuna bilatzea eta azkenik etekin garbiak banatzea. Horregatik, ademen lehiakorra helburua hauek lortzean oinarritu behar da. Gehien bat, merkatari txikien helburua lehiakidan aurrean posizio ona izatea da normalean. Eta hauek, beraz, marketing estrategietan zentratuko dira. Era benean, bezerekiko erlazio estua den kasuetan, produktu edo zerbitzu espezifiko bat eskaintzen denean, edo arau edo aldaketa teknologiko azkarrak ematen direnean, ademan lehiakorrak enpresaren errentagarretasunean lagun dezake. Hala ere, egia da, enpresa hauek, hau da, mikroenpresek, oztopo ugari dituztela. Besteak beste, baliabide ekonomiko urriak izan hori dituzte, eta horrekontuetara moldatu behar dira. Gainera, egunerokoan barneraturik lan egiten dute, eta ez dute denbora eskorik aldaketak martxan jartzeko. Hori gutxi balitz, enpresa hauetako langileak ezin dira adiman leiakorrean buru belarri eta askotan ez dute hori ekiteko formazio nahiko. Ademan lehiakorra plantatzerak orduan, enpresa txikiek dituzten oztopoa kontuan izanik, gomendagarria da mikroenpresen arteko sariak osatzea, esaterako enpresaren elkarteak. Era honetan, ideia, arazo edo osnarketak sozializatu eta elkar laguntzeko. Alemanian, hain zabaldua dagoen kluster neraketa ideia izan daiteke, kanpoko informazioa kontrolatuago izateko. Izan ere, Adimen gehiakorra inplantatzerak orduan, klabea da enpresaria bakarrik ez sentitzea, eta arabakiak hartzerak orduan behar duen informazioa ezagutzea. Ala eta gutziz ere, adimen lehiakorra enplantatzerak orduan, aldagai ezberdinak hartu behar dira kontuan. Jarraian, mikroenprese izuzenduriko inplantazioa definituko dugu. Gipuzkoan hain garrantzizkoak diren enpresen alegia. Lehenik eta behin, enpresana egoeraren diagnostikoa egin behar da. Zein informazioa behar duten aztertu eta enpresa barruan informazioa nola kudeatzen den adostu. Bigarrenik, enpresak behar eta badintzutara hobekien egokitzen den sistema implantatuko dugu. Hau da, enpresaren baliabide ekonomiko eta giza baliabideen araberako tresnak aptatuko ditugu. Azkenik, aukeratu eta implantatutako tresnen balorazioa egingo dugu. Enpresaren egoera edo mota ezberdinen arabera, enpresek informazio mota ezberdinak beharko ditu. Datu propioak. Enpresa barneko informazio alegia. Datu publikoak, hau da, interneten bidez aurki ditzakegun datu edo zifrak. Eta azkenik datu pribatua daude. Da. Big dataren evoluzioa dela medio, gaur egun enpresa askok datuak bildu eta ondoren saltzen dituzte. Hala nola, mainderest, hauek lehiakideen prezioa jarraitzen dituzte. Ondorio moduan, esan dezakegu, mikroenpresen kasuan garrantzi handia duela ademen lehiakorreko tresna egokia gaukeratzea, erakundearen baldintza eta beharren araberakoak hain zuzen. Honela, denbora eta dirurik ez galtzeko.